Tá, tudo bem? Vamos ficar. Independentziari heldu! Bidean gaude! Beno, beno, zen moduz! Zienetillo! Ba! Harika, erriaren irrika Karika, korrika, ametxen fabrika Itatxuen ikaitu aibeste replika Aukera noa baina etxita Batua jokoan dago Etorkizuna zago idatzita Azken hau inkante hori eskenia Izarrak zatibu dute Giltzak eskutatu dizkibute Baina herri hau zutik aurrean Betitinko bolta izen dituke Eutsi ezazuko gorbideari bidaiari Autoa zuzetoa eta bukara honek idari Tidea bodioa baita sutari Buru horri bezala denbora nahazuta Baldarrak mehatxuka Bada ordua ba Zerbat metera da matzatea Jekurio juka Da horrai ez rinda denbora Atzera bota Ipaiaren kipatoa erota Iparaletik ego aldera Zuka eta hotxo Hori txuri atxioka Kantari buhari galdu duen erriari Kantari buhari aiek egon daitezela adi Musari dikabe nertek ekusten uste duk Independentziari heldu Kantari buhari galdu duen erriari Kantari buhari aiek egon daitezela adi Musari dikabe nertek ekusten uste duk Independentziari heldu Korri hori zapain durik gure kalea Egun zurik da osorik endu behar tiberkotea Naiz Espainiarrak gitarri nahi gelkide gudari hori Endakari salduek garaiten agusien horoi Ez daldatu gure patu madarik atua Itxuen herrian gure herrian tartalo da saldua Eskuan duzure botoa boterea buruan Kolono soldatu honen zipaioen modua Baina ez da matxinatuko jarraituko Duzalo langilea eta miradea mantendu nahiean Zubitzin lasai ez Zatu probatu zarela Ipanuntzu arazoak aurkituta dukatuna Jantzen zitut arazoak ez dira erosoak Gaitzataien zikan ongiaren espazioan Nere azmoak bakerakoak ez dira Gugustatzen dituz marreazgan autoak ez dira Horberakoak zirikatu zainbat agintari Alkatei hauna presidentandrea eta lehenakari Zinego txukutu daien bizkatzai Urrea Genduko dizkiegu burriegindako barrea Municipala txakura korala denak iguala Zetendatzeko ez errez Erasoan egaio para Gero duda dela gaitoa eta bioletoak Gurtzun behar ditugu kasetari mercenarioak Ala morala ikosatu nahi diguten salduek Gaino jornala eta itzala galdu nahi ez duten galduek Gure ziren txifilosofio zartxuri Moralo batean jantan zego eta zapandu Dudari udari galdu duen erriari Kantari buhari aiek egon daitezela adi Gustari digarun egen gaitu zen uste du Kukuk independentziari heldu Dudari udari galdu duen Duen erriari kantari guari aiek egon daitezela adi Usari dikabe nahi gaitu zen uste duk Independentziari heldu Udari udari galdu duen erriari kantari guari aiek egon daitezela adi Usari dikabe nahi gaitu zen uste duk Independentziari heldu Apa zuen! Apa! Guztioi. Zorionak bai, gaur berriz ere aberri egunean, Euskal Herriaren egunean, Sarasote pasea lekua gainezka jartzea lortu dugulako. Eta ez gara alperrik etorri. Hemen baldin badaude independentziaren alde gaudelako da. Aniztasunen elkarturik, mundu osoari adierazteko, hemen herri bat badela. Eta askatasunean, bere etorkizuna erabaki nahi duela horretarako eskubidea duelako. Euskal Herritar guztion etorkizuna baitago jokoan. Hemen jaiotakoak izan, zein kanpokoak izan. Sentsibilitate politiko batekoak izan, zein bestekoak izan. Ez, independentzia ez da abertzaleon ametsutsa. Independentzia ez da abertzaleontzako soilik egindako proiektu politikoa. Independentzia Euskal Herri osoarentzako da alternatibarik onena. Independentzia Euskal Herritar guztientzako etorkizun demokratiakoago eta justuago bat lortzeko aukera da.
jaioterrietatik eta identitate nazionalitatetik haratago, elkartasunean, justizia sozialean, demokrazia parte hartzailean eta anistasunean oinarritutako Euskal Herria nahi duten herritar guztiek dute tokia guk planteatzen dugun independentismoan. Euskal Herria dibertsitate handiko lekua da, eta dibertsitate horretan oinarrituta denon artean eraikiko dugu Euskal Errepublika independentea. Eta horretaz ari garela, dibertsitateaz hitz egiten ari garela, oso urrunetik etorritako laguna dugu gure artean. Roberto Tananta Awanari, Amazoniako Tupi Guarani nazio zabaleko parte den Kukama Kukamiria herrikoa da. Baina gaur egun Euskal Herrian bizi da, eta independentistak sareko kidea da. Zeurea da hitza, Roberto. Hizkuntza, kultura eta hezkuntza sistema erasotzeaz gain, Espainia eta Frantzia etengabe ari dira gure ikur nazionalen aurka, beti ere beraienak inposatuz. Horren adibide garbia da, gure ikurrinak Nafarroan nozitzen duen debekua eta jazarpena. Hemen Irunean bereziki, hemen ikurrina erakusteagatik isunak, inabilitazioak eta espetxeratzeak egon daitezke. Hemen Nafarroan ikurrina nazio ikur izatetik askatasunaren ikur izatera bihurtu da, frankismo garaian bezala. Gogoratu, sei lagun urrengo hilabeteetan espetxeratuak izateko arriskuan daudela, 2010-eko Sanferminetako txupinazoan ikurrina ateratzen saiatzeagatik. Eta denok dakigu, nolako jazarpena sofritu duten, 2010-eko txupinazoan ikurrina erraldoia ateratzen arrantzale bizardunek ere. Gure elkartasun osoa eskaintzen diegu beraiei, eta gaur hemen gurekin daudelako txalo zaparra dago merezi dute. Basque et l'indépendance. Grâce à elle, nous pouvons faire réaliser le Pays Basque de nos rêves. Il est temps donc de marquer le chemin. N'ayez pas peur et venez au pays libre des gens libres. N'ayez pas peur et venez au Pays Basque des gens heureux. Suivez l'étoile verte qui nous mène vers l'indépendance. Le voyage est merveilleux, plein d'espoir et d'illusions. Venez donc tous vers l'indépendance. Guztien etorkizuna dago jokoan, heldu independentziari, por un futuro para nuestro pueblo, por la venir de nuestro pueblo. Horixe da aurtengo aberri egunerako aukeratu dugun lema, eta mezu honetaz hitz egingo digu Garbine Bueno independentista sareko kideak. Guztioi, berriro ere egundoko jendetza bildu gara Euskal Herriaren eguna ospatzeko. Denok elkarturik erakusteko mundu osoari gure herria oso bizirik eta kementsu dagoela, eta gure buruaren jabe izan nahi dugula. Euskal Herriak bere tokia nahi duela munduko herri guztien artean. Zorionak! Azken urteotan edo aspaldian herritik urruti joan ziren eta mundu osoan zabalduta dauden Euskal Diasporek ere ospatzen dute aberri eguna gaur eta asteotan. Eta herritik urrun daudela senti ez dezaten, gu beraiekin gaudela senti dezaten eta beraiek ere hemen daudela senti dezaten, bidal diezaiegun Iruñatik besarkada handi bat eta txalo zaparrada handi bat Euskal Herritik urrun ere euskaldun sentitzen eta diren guztiei. Zaharreko kaleetan. Eta gogoratu Hiruetan Anaitasunan herri bazkaria izango dela, Bostetan Zentral Kafean tokian aurrentzako jaia izango dela Irrien Lagunakekin, eta arratsalde eta gauean zehar kale animazioa, musika eta ikuskizunak izango direla aberri egunarekin bat egin duten tabernen eta peinen eskutik. Mila esker guztiei guri babesa ematearren.